Apaneskak. Hartu lekuak, oso ondo. Bagoaz, Ia guztiok txalok aguazen! Hori! Apa! Eta kantuak! Kozinago laguna, iritsi da eguna, biloketan ikusiko duguna. Atzo hemen zirenak, beteko dira denak, aizea dakar gure kantua zena. Aizu, badakizu, zer polita zaren zu, tridirka zeruan, helikopteroa dirudizu. Mazu zazori txiki, matxaratoa baina, ez ezaztu sekula, maite zaitu dara, zurekin gaur egun amesten dudala. Ere zure bihurri, begi edera laia. Hori bai! Venga, txaloiek! Hop, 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 hop! Oso ondo! Eta kantuan berriro! Kozinago laguna, iritsi da eguna, biloketan ikusiko duguna. Atzo hemen zirenak, beteko dira denak, aizea dakar gure kantua zena. Aizu, badakizu, zer polita zaren zu, dirdirka zeruan, helikopteroa dirudizu. Mazuzta zorgin txiki, matxinzatoa baina, ez aztu sekula, maite zaitu dara, zurekin gaur egun amesten dudala. Ere zure bihurri, begi edera laia. Hori da! Iritsi da eguna, biloketan ikusiko duguna. Atzo hemen zirenak, beteko dira denak, aizea dakar gure kantua zena. Pozik dago laguna, iritsi da eguna, biloketan ikusiko duguna. Atzo hemen zirenak, beteko dira denak, aizea dakar gure kantua zena. Bikain! Oso ondo, apaneskak! Iritsi da eguna, bai. Oso ondo, neskak. Etorri nirekin. Ze lainoan da? Ondo? Bai. Gustora geratu zarete. Ondo, eta ikusten zaitutez guztiak kamiseta berarekin zaudetela. Ea, hori noren ideia izan da? Bere ama eta bere. Ai, amen ideia. Amai, eskerrak eman beharko digu, ez? Edo ez. Eta zen buruz, enteratu naiz, gimnasioan ere entzegatu duzuela, ezta? Bai, Eta nola joan dira entzego horiek? ondo. Ondo? Bai, Bai, baina gaurkoan hemen gainean, posik egon zarete, ezta? bai. Bai, gustora? Bai, ezan, baina, ondo Bai, dute. noski bai ez. Txalo bero batekin agurtuko dugu talde hau ere. Oso ondo egin dutelako.